Kaixo, gaurkoan azalduko dizuet nola deskargatu euskarazko liburua. Segurazki gogoratuko duzue iaztik, bai? Venga, egingo ditugu pausuak banan-banan. Lehenengoz, joango zarete webgunera, bai? Gogoratzen zarete zein? www.elbibesdigital.com, bai? Ondo idatzi helbidea eta horra goaz. Ondo sartu bazarete, agertuko zaizue pantaila gorri laranja hau eta espazioa sartzeko zuen email eta zuen pasahitza. Gogoratzen duzue iazkoa zelan egin genuen? Email zen zuen izena, adibidez, sartuko dugu zerrendako lehenengoa, bai? Maria. Maria, minuskulaz dana, zuen zenbakia, zerrendan, iazko zenbakia, bai? Batzuk aldatu dituzue aurten, baina zenbaki berdina izango da, iazko berdina. Mariarekin ez dago problemarik, ez da? Maria, bat, abildua, eta gero, garesti.com. Eta pasahitza zen, ordenagailuetan sartzeko daukagun berdina. 1, 2, 3, 4, 5. Ondo egin badugu, sartuko da. Vale? Hau agertzen zaigunean, ¿quieres que Google Chrome guarde la contraseña? Esango dio, itxiko dugu lehioa, ez dugu nahi gordetzerik, bai? Pantaila honetara heltzen bazarete, hemen esaten du, escribir licencia, activar, vale, escribir licencia, zuetariko bakoitzari zenbaki batzuk edo letra batzuk emango dizkizuet, zuen lizentzia, bai? Horrekin aktibatuko da zuen 6. mailako liburua. Mariaren kasuan nik sartuko dut, bai? Gogoratu letra handiak edo larriak badira, edo minuskulak edo txikiak badira, dauden modura idatzi behar direla eta espazioak errespetatuz. Kasu honetan da, X txikia, J txikia, N txikia, Y handia, F txikia, Q handia, Z txikia. Konprobatzen dugu, X, J, N, I, F, Q, Z. Eta orain, ondo egin badugu, aktibar, aceptar, eta badago, Mariaren liburua martxan. Konprobatzen dugu, ia liburua dagoen, eta hemen duzue liburua. Iaz baino gauza gehiago daude, bai liburuan, hemen dagoela, bai jardueretan, emaitzak ikusteko aukera duzue, mapa mentalak, hori berria da, lehiotxu hau ezagutuko dugu, eta hemen azpian kuadernua. Oraingoz, sartzen zaretenean liburuan sartu, gogoratzen zareten nola zen, lehenengo unitatea. Hori ja landu dugu orduen, 2. unitatera goaz. Hemen zeuden, aktibitate guztiak, gogoratzen zarete. Borobil moreak esan nahi du jarduera interaktibo bat dagoela. Hemen, liburuko jarduera. Hemen daukagu liburua, lehenengo atala, komikia, bai? Eta entzun nahi badugu. Bai, gogoratzen dugu, ezta? Ona heldu bazarete, eginda daukazue, bai? Trasteatu pizka bat, ikusi ia zelan funtzionatzen duten hemengo atal guztiak, ia ondo ikusten den, ia gai guztiak dauden, eta hurrengo pausua izan